Baduzu ohitura berapenetan erosteko? Bai, askotan. Eta askotan itxoin itzen dut berapenai edo erropak erosteko eta ez erosteko zieran dagoen prezisuan. Bai, adibidez interneten hartzen dut rebajak Amazon o Appleetik. Ez, egia esateko ez. Etxean emazteak noski baietz. Nik ez ditut erosketak egiten. Bai, beti repasatzen dut, aber ze falta duten ala ez, da bai, da pixkata txiki bat gelditzu eta esateko, ze faltan botatzen dut, eta bai. Berapenei zai egoten zara edo bat-batekoa izaten da erosketa hori? Segun batzutan bateko izaten da eta ez batzutan itxoin itzen dut, balmadakit segitxoan datorrela berapenak, itxoin ningot. Ez, gehienetan korreoz bialkentan doztai mensajiak eta horregatik behitu iten dut eta... Yo creo que sí. Nik uste dut baietz, emakumeak betidanik. Merkealdia datorrela, bagoaz. Besteok ere bai, baina tira. Uste duzu berapenen sasoi honek indarra galdu duela? Bai, ze gero eta gehiago dare, eta orduan askotan itxoin itzen dut, baina segitxoan datozte orduan Nik uste dut askoz bekitxe gizaua daukela, bai, ze azkenian lehen, ez dakit, gaur prezioa be diferente, ez? Daneti daukazu, gaurko nire promozioak askotaratzen dut urtian ziar, orduan ez ara itxoin zen gehiago golpe horretara. Baina, ero poliki izaltzen da, Erosketak egiteko orduan, zein da zure lehen impultsoa? Herriko saltokietan edo kanpoan edo online erostea eta zergatik bataren edo bestaren alde? Normalian juten naiz kanpora, Gasteizera edo eta Inditex eta olako dendetan erostera, merkiagoa delako, baina hori gabonetan askotan ibili naiz Bergaran eta erosten, ze berapen asko egondia, eta hori gertutasunak txik Bergaran erosi dut. Badanetik, herrixan erostekoa badabe, alegintzen naiz herrixan erosten, baina, hori da, igual lana dala eta tokatzen jata Donostiara joatia, da, depasuan beze ose ikusten mod, badaz begixan nun gelditzen nien pegauta ez, pixkatan pikatzen dut. Comprar en el pueblo, por supuesto. Erosi herrian, noski. Baina esango dizut baita ere, herrian ez dagoela Donostian edo Bilbon hiriburu batean dagoenik. Merkealdiak adibidez beti izango du indar gehiago leku horietan, ez? Diot nik. Gehienetan kampua, Primark, gehienetan Primarren, bai. Eta hori zu, eta zure inguruan zein da tendentzia? Herrian erostea, bai. Nire inguruan nire igual, kanpora, Inditex eta olako markak. Nire inguruan ikusten dudana da jendeak herritik alde egiten duela, ez duela erosten herrian. Edozein aukera aprobetxatzen dute ziztu bizian irteteko, Donostiara, Bilbora, Gasteizera, edonora, nire ustez. Eta zela ikusten duzu komertzio ostalaritza alorrean zure herrian Bergaran egon den bilakaera? Nik gabonetan jende asko ikusi dut Bergaran erosten, zen nire jun naiz eta denda askotan taiak eta gaztau india. Baina, nik uste dut gero eta gehiago bedelkarrek indarra asko dauka eta, berro betzen dan. Es que no ha evolucionado, vamos a peor. Tanto una cosa como la otra. Ez du bilakaerarik izan, okerrera goaz, bai komertzioan eta bai ostalaritzan. Ez goaz ondo. Biztanle gutxiago daude, logikoki. Logikoki ez. Arrasate edo Oñati adibidez, Bergara baino askoz ere hobeto daude. Eta lehen, Bergara zen inguruotako hiriburua. Ondoratzen goaz pixkanaka. Gu tristia da, baina gauzia asko jeizten dago, ez? Garenoko indarrakin gare eta goguakin gare jendia pixkat hemen erosteko, azkenean hori nahi dugu, ez? Azkenean dendak eta komertzioak herri bat itxen dugu. Orduan, dano bizitzeko politxa dara donon artean danok aukitzia, ez? Netik aukitzia.